Iván González, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Ateleus. Bai. Zer da Ateleus? Ba, Euskal Herriko edo kontsumitzaileen defentsan lan egiten dugun erakunde bat da, eta batipat telebistarekin lotuta, telebistan jorratzen diren, lantzen diren gaiei buruzko arreta hartzen diegu, eta guraso askoi, askok eskatutako beharrak, ba, eta kezkak, nolabait denak batu egiten ditugu eta indarra ditugu pixka bat presioa lana hori hobetzeko. Zuek aspalditxotik gara zineten hau eskatzen, ezta? Bai. Telebistako praintainak garaizago hasi behar duela. Bai, orain azken urte hauetan badira ja gutxienez 6 urte eskamen serioak badira honekin, eta gu lanean badamak igu ja 20 urte. Ba, honetan zitze egingo dugu, ze euskaldunak edo euskal herritarrak, edo nahi duzuen bezala esan, ego euskal herrian oso espainolak gara, eta Ipar Euskal Herrian oso frantsesak. Bai, ala da. Ze gauza diren bezala. Praintaina oso ezberdin. Ugaitz ez diazu horrela begiratu, piti bat bihurritzen ari naiz, baina egia da, Hendaian, praintaina, arratsaldeko bederatzia laurden gutxitan hasten dela, eta Irunen, praintaina, gauko 10 arte, ez dela aste. Baina barkai dazu ez, salto batean Londresa joan behar dugu, Unai Iparragirrerekin hitz egin behar dugu, Unai Iparragirrek ibilbide luzea du telebizioen munduan, Euskal Telebistan lan egin zuen, baina hemendik salto egin, eta oso ibilbide luzea egin du. Gaur egun, berak Discovery Channelen lan egiten du, eta azten ari diren, edo azten ari diren, kateen zuzendari da. 7 kate dauzka bere ardurapean, eta honetaz asko daki, Unai Iparragirre, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon, Jaime. Telebista zure pasio hau nahi beti izan da horrela. Nola ikusten duzu auzi hau, alegia praintaina Estatu Espainiarrean oso berandu hasten da? Bai, eta batez ere Europako beste herrialdiekin konparatuta ez da. Ba, zuek izan duzuen bezala, Espainian 10-10 terdiak inguruan hasten da, eta Europako beste leku askotan 7-8 edo 9 beranduen ez. Ja, eta zure ustean aurreratu egin beharko litzateke Estatu Espainiarrean? Bai, zalantzarik gabe. Bai, ja. Bai, osea, berez nik ez du, telebistaren prime time-ak gizartearen ohitura eta ordutegi jarraitu beharko lieke, eta ez alderantziz ez. Eta Espainian gertatzen dena, ba, justu hori da, alderantzizkoa. Eta gero horrek noski ba, ondorioa dauka, ba, bueno, ba, jendea ze ordutan joaten dene lotara, eta batez ere urrengoko egunean lan egin beharra baldin badago, ba nolako nekatuta esnatzen den, ala ez nigo goratzen dut, Euskal Herrian bizi nintzenean, ba, behin baino gehiagotan, goizeko orduatetan oraindik telebistaren parean nengoela Kronikaz Martzianaz ikusten, adibidez, nik uste dut programa hori izan zela, gizarte osoa oso berandura arte telebistari pegatuta euki zuena, eta horren atzetik beste asko etorri dela, ezta, baina ez dago zergatik. Ja, baina Unai, hau gurpil zoro bada, ze azkenean telebista programatzaileek, eta zugunetaz badakizu, programatzailea zarelako, neurri batean, programatzaileek esate dute ez gizarteak ala eskatzen du, eta beranduago jarri, ordura arte eutxi, eta gero goizaldera arte eramango ditut. Eta bestetik, gizarteak, oso berandu dauka pelikularen hasiera, eta oso berandura arte segitzen du telebistaren aurrean. Baina kurpil hau nork geratuko du? Ba hor, bueno, nik egia esan, Espainiako iniziatiba berri honen berri gaur bertan izan dut, baina egia da, nik eta hortxe, kurpil zoro bada hau ez, Iban. Nola bait, bai. Alegia, ministroak arre esan da ere, telebistakatek kasu egingo diote? Edo hau legez arautu alizango da? Arautu dezakegu. Asuntua da gero ere, telebistakatek ere noraino sartzen diren, tatzen bat kasu egiten dioten arau horiei. Gustatuko litzaiguke handiagoa izatea kasu hori. Adibidez, noizbehin kagertatzen da, programazioa arratsaldetan edo ordu horietan, aurrak, oraindik telebista ikusten ari ditan, horrekin legeak atera dira, ja. Eta oraindik, guk adibidez ere kexatzen gara zen, ez dute hori ondo zaintzen telebista kate askok. Gurpilari buruz galdetu dizunean, nik erantzungo nuke ustut, nolabait gelditu dezakegula. Egia da, karo, berak aipatu gizarteak bultzatzen duela ere, orduan telebistek esatute gizarteak bultzatuta guk ordutegi hau erabaki behar dugula. Zer,
baina asuntua da, ona alda gurpil hori zentzu horretan beti diratzea, zein izan daiteka arrazoi on bat? Bururatzen zaizkit batzuk, baina uste dut ia denok ados egongo garela, bai, nola programazioa aurreratu egin behar den ia inkesta guztiek eta ia berak ere iritzi hori zeukan, ez dakit maikideak ero itzen godune bautze horren inguruan, baina ia guztiok ados daudela, eta beste zentzu batean da, ezin dezakegu gehiegi argudiatu, afari orduak, adibidez, noiz izan daitezkeen. Guztia aurreratzen baduzu, eta guk nolabait zentzu horretan moldatzen bagara, Europan daramagun martxara, nik uste dut hori diskusio gehiagirik ez dago kala, ez duela onartzen. Zeren ez dago osasungarria, eta argi dago berandoa faltzea. Ja, baina, baina Maira galdera luzatuko dugu, telebistak konponduko ditu gure ohitura ez sano hauek, alegia, telebistak zeratuko ditu, hau izango litzateke galdera. Hor, segi aurretik ala ere, Iban, zu maixu ere bazara, irakasle ere bazara, ez? Amabi bat urteko gaztekin lan egiten duzu, filosofia erakusten saietzen zara gainera. Bai, amabiko ei ez, horiek oso txikiak dira. Ja, Amabiko ei ez, horiek txikiak direla horrendik filosofia ikasteko. Ze adinekoi? Amabikoak ere bai. Amabikoak ere bai. Amabitik hemen sortzi bitate. Ja, eta goizetan antzematen diezu, telebista, bai, Guantxe kontatuko diguzu, baina Unaik bilera badauka. Unai? Bai, kaixo, ez dakiz egertatu den, moztu eginda. Bai, tira, bai, zuzenekoaren kontuak. Unai, orduan, honek zer remedio izan dezakez, telebista programatzaileek esango dute, tira, ba, haizu, gizarteak eskatzen duen neurrian segiko dugu guk, ez? Ja, baina hori betiko eztabaida da, ez da. Telesaborraren inguruan ere gauza berdina esaten da, Espainiako telebistetan txutxumutxuak eta horrelako saioak gizarteak eskatzen dituelako daudela, baina egin alda benetako saiakerarik hori horrela izan ez dadin. Eta nik uste dut, prime time-a aurreratzearen kontu hau ere antzekoa dela. Duela urte batzuk, uste dut telebista gutxi batzuk saiatu zirela Raintama aurreratzen uste dut beste batzuen artean La Sexta zegoela, baina ez duten arrakastarik euki katea hundiek Raintama badagoen lekuan mantendu zutelako. Baina gobernuak, telebista guztiak derrigortzen baldin baditu arau berdinekin jokatzera, baina ikuste dut, ni pentsat zelantzari gabe horren aldenago. Beste gauza batzuen artean, eta orain ikusle moduan hitz egiten ari naiz, nik neuk ere sufritu dudalako hori. Ohera joateko beharra ukitzea, baina telebistan hau edo bestea dagoelako, ba bueno, ba urrengo publizitate kortera arte egongo naiz hain eta gero joango naiz eta horrela konturatu arte goizeko ordu biak heldu arte, ezta. Orduan bai telebistan lan egiten duen profesional bezala eta baita ikusle bezala, nik uste dut ni behintza zalantzarik gabe erabaki honen alde nago. Zu erabaki honen alde zaude, Londresen hor, Britainian dian adibidez, Britainian zer urtean izaten da? Hemen zazpiretan hasten da, zeiretan informatiboak izaten dira, eta gero, bueno, horko, ez que hori ere kurioso da, ez da, horre informatiboak bederatzeiretan hasten dira, eta hemen Inglaterran horren ekibalentea arratsaldeko zeiretan hasten da. Eta prime time-a, ba, justu horren ostean zazpiretan. Beraz, hemen hartxaleko zazpietan izango litzateke gaur eguna, eta horren ondoren etorreko litzateke kontrako eztarria, ba, ez da gaitera, sortzea laure gutxitan, bai? Hori da. Gero, bestaldetik baita egia da, ordutegiak orokorrean, lanegunetako ordutegiak orokorrean ezberdina direla. Hor, uste dut oraindik bazkaltzeko bi orduko tartea izaten dela, ez da? Bazkaltzeko bi orduko tartea, hori ere aldatzen ari da, baina bai, bai, oso, eta lurralde gartzen badugu ere aldea egoten da. Baina bai, segitzen du. Hemen adibidez jendea lanera lehena gozartzen da, tarte gutxiago hartzen du, laburrago hartzen du bazkaltzeko eta ondorioz lanetik ere goizago ateratzen da. Nik, bueno, orain Londresenago azkenengo bi urteetan Madrilen egon naiz eta hori izan zen asko harritu ninduen gauza bat ez da, ni lanetik hor arratsaldeko 8ak inguruan ateratzen nintzen eta konturatu orduko ez daukazu beste zer egiteko denborarik, itxera joan, afaldu, eta lotara hemen arratsaldeko zeiretan jendea normalean ja lanetik ateratzen ari da, eta denbora dauka, ba, bueno, ba, gimnaziora jo nahi baldin badu joateko, lagunak ikusi nahi baldin baditu ikusteko, telebista pixka bat ikusi, eta gaueko 11-12 amabiak edo amabietarako ja lotara sartzeko ez da. Tira.
Uh-huh. Beste mundu bat, eh? Zalantzarik gabe. Beste mundu bat, bai. Unai Iparragirre, benetan, eskerrik asko eta besarkada handi bat. Zeuei, bai, agur. Honek gure bizitza aldatuko luke, nola gustatzen duzu zuek? Apunte txiki bat, jarri. Bai, nahi duzu guztiak. Ari gira prime time-ari buruz eta ordu batzuk markatzen, baina ETV batean gaude, eta ez gara kontratzen, ETV batek prime time-a lehentxua dauka. Telediarioak edo teleberriak behatzitan hasten dire. Gezurra da, ETV batean gaude, eta ETV batean ez dire behatzitan hasten. ETV batek, ETV bat ikusten dugunok edo dutenek, ez dut zango nik beti hau ikusten denek, baina prime time-a pixka lehentxua dugu, Orduan, egia da. Etxiari pixkat edo euskarazko katea ikusten duen dutenek ez daukate problemarik. Gauzak zeu nola begiratzen diren izaten da, hori ere. Arrazoi duzu, Euskal Telebistak gaur eguna garai lehenago duela eta hori guztia, baina adibidez tribuaren berba ikusteko, tira, alde zaurretik, alegia oso berandu geratzen da. Batzuetzat, bai. Frantzian tribuaren berbak adibidez, beratziak laurden gutxitan izango litzateke, edota ba, Inglaterran arrasaleko zazpietan, ez? Bai, gero egia da, hala ere ikusten duzu, jendeak noiz ikusten duen, eta ordutegiak ez dira gero askotan aipatzen direnak. Ez niri jende asko esaten dite, jode, berandu zaudete. Baina atzo bertan, populazioaren 148 Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, telebista aurrean zeon, 10:30-11:00. Hori izan da, konsumo handieneko, esango genuke hortik bera jaisten da, eta nik uste dut hor badaudela, ez duk esantako. Ohitura hor badago, hori ziur, ohitura hor badago, baina hori pixka bat ere aldatu dezakegula. Eta ziur aski, arro batean baino gehiagotan egin behar dugu lan, Gero, nahi baduzu aipatuko dizut zeintzuk zen, ja bururatu edo lantzen ari gea, zentzu horre horietan ere bai. Baina, zer diozu da bidez futbolari buruz? Gaina, azken urte hauetan, astegun barruetan sartu dituzte partidu guztiak. Eta horretan ados pandirela... Zerrutan dira Champions partiduak, zerrutan dira hemengo ligako partiduak. Bai, eta hemen da, ordutegia da oso atzeratuta, egia da guztion ordutegiak normalian guen unaik esaten zuen bezala, afaldu ere. Egia da, gero eta lehenago afaltzen dugula, baina oraindik ere berandu afaltzen dugula Europako mediarekin. Zerrutan afaltzen da zuen etxetan, ze praintainari buruz ari gara, baina hori ez da inzer den lehen da bizi, telebistako praintaina edo etxeko afaria. Zuen etxetan, Crespo? Ni beti bederatzetan. Bederatzetan afaltzen duzu. Barrena? Nik lehenago, goizago, 8 kaldera. Ordu egokia iruditzen. Zu oso europarra zara orduan, ez? Europarra ez dakit, baina antolatzeko modurik bakarra. 8:30 kaldera. 8:30 kaldera, gari? Ni beti nahi izaten dut Josunen urtegian afaldu, eta ugaitzen ordu urtegian edo berandu afaltzen bukatzen dut, baina bueno. Eta goizetan, lehen apunte egin diguzu, eskolan antzeman egiten da. Bai, nabaritzen, noski nabaritzen da. Partiduak adibidez daudenean, eta aste honetan errealaren partidua astelenean izan zen. Orduan, nik nire eskolat baditut errealtzale asko, eta gurasoekin joaten diren ikasle guztiak, ez dela nabarituko goizeko ordu batetan edo oheratu zirela. Ja. Goizean, noski nabaritzen da, lehenengo orduak... Baina gurpiltzoran segitzen du, ez? Partida, ja. Gauko 10:00 jartzen dute, telebistaz gauko 10:00 emateko, eta duan futbol zelaitan jendea aserre, eta hori guztia, ba, telebistak ala eskatzen duelako, baina 10:00. Baina ohiturak pixka eta aurreratuko bagen itu, ulertzen partidu ere bai, denek agian, gutxienez aukera edukiko genuke edo, zentu horretan libragoak izango inateke, ohera lehenago jateko, helduek nahi dutela orduan joan daitezela ohera, ulertzen. Baina txikiei eta familiari lotutako dauden jarrera asko eta hor uste dugu berdintasunaren inguruan ere, uste dut ekimen honak izango liratekeela, hau guztia aurreratzea. Hor igual, bakatu. Galdera da, aur txikiekin baldin balitza batez ere, ia telebistak beharko luken, etxeko ordutegia, aur txikiekiko ordutegia markatu beharko lukenak, eta ez gurasoak esatea. Bukatu da, eta hoi erasuaz. Guzti zadoz, gurasoak izan beharko liratekeela, baina programazioak laguntzen badu, guri ere, guraso bezala, ez, arrazoia edo errestuko gintuzke ez bideo hori. Zaildu egiten dula, ados. Claro, beraiek normalean goiz afaltze dute. Ni azken aldiotan ere goizago afaltze dut, seme alaba txikiak gauza dalako, ulertzen, eta beraiek ere lehenago eratzen dira. Orduan nik beraiekin azkenean jate dut ere bai, eta bueno, afaria aurreratu egin dut, ohituraren arabera. Leheno, ba, Kronikas Marzianaz unaiekin ikusten bali manon gabean, zordua garte, goten. Goizeko ordua eta garte, markatu. Bai, nik esan nahi nuen, azken batean dena errezkadan datorrela, eta lehen Unai Iparragirre aipatzen zuen, ez? Eguerdiko tarte hori edo goizean ze ordutan hasten garen, horrek guztiak baldintzatzen du, arratsaldean ze ordutan ateratzen garen lanetik, eta hortik aurrera afal ordua eta prime time horrekin lotuta dihua. Inkesta bat egin dute. Bai, ez dakit, konpondu daiteken gauekua eguerdikoa ikutu gabe, hori da.
bertele.com en el tenk esta bat, bai. Ikusi dut, eta begira hemen jartzen dut, bez, 143ak nahiko luke amabietan bukatzea prime tama, 126ak amaiketan, eta bakarrik 107ak nahiko luke ordu batetan bukatzea, dela oraingo gutxi goraberako urtegia gutxi gorabera. Ja. Osa, gehiengoak nahi du hau, aldaketa hau. Nik esan gote, barkatu. Ekimenak zentzu askotan... Ba, barkamen eskatu horrek ez dago zu, itzai lasa. Inori itzak endu nahi, baina asuntoa da, ekimenak arlo desberdin izan egin behar. Egia da, telebistari buruz ari gela prime time gaia. Ez, jorratzen ari galerako, baina horrekin lotuta dago, gizarteari atxikita dagozkion hainbat eta hainbat ohitura. Alde batetik gureak, gizartea edo hemengo gizartea edo ohitura kalean egoteko ordu gehiago daukagun ohitura hori, baina ekimenak ere bideratuta daude adibidez, egun ordu laboralak, gure jardunaldiak zein luzeak diren hori ere gustatuko litzaiguke nolabait uste dut europeizatzea. Ulertzen, bazkariak unaik aipatu den bezala europeizatzen baituzu, hau da, ez balin, gosaria ondo egiten baduzu. Eguardian agian ezain beste eta baliteke bi ordu horiek badakit batzuek. Dendera ez da mundiala Europan, bazkari bat, sandwich bat, kale bazter batean eta modu txarrean jatea, hori ere ez da eredu, Horri buruz ere gobernuak plantatu egin zuen ordu bat lehenagotzea. Zatik, gu bizi gara, Espainian bizi gara, ordu bat atzeratuago. Eta hau etortzen da Frankotik. Franko jarri zuen ordutegia Alemaniarekin sinkronizatuta. Ez dakit zatik, izango zuen gerragatik edo, baina sinkronizatu zuen Alemaniarekin ordutegiarekin. Eta gure ordutegia ez da Alemaniakoa, gure ordutegia da... Greenwichekin, meridianoarekin dagokiona. Hori da. Hau da, Portugal eta Inglaterrakoa. Hori izan beharko lirateke, zen gure guzki orduak ez daudean da, aprobetsatuak. Hori da, nire... Nik alare, zalantzan jarriko nuke, zuek esate duzuen guzti horrekin, lehenago joango otekin jateken, oera, Eta ez, nik lehenago ipatu dutuen, galdera da. Zer nik uste dut hori ez dela, bilatzen, Jaime? Ez, hori ez da bilatzen. Eta ze bilatzen da. Bakoitza oheratu da dira nahi duen orduan. Baina familia, ordu laborala, jardunaldi guzti horiek, nolabait hobeto arrazionalizatzea ordutegi guzti horiek. Ulertzen? Ja, bai. Bezuz. Zergatik Frankoren kasagatik ez ditugu ordu horiek ondo aprobetsatzen. Gaina hori ja kongresuan sartuta dago, Bai, planteatzen ari dira. Markatu horrekin, gaitz aldatuta esan duena ordutegiak, nik hori aitu dauka behin baino horietan, baina Inglaterra nabaldin bada, Frantzianak ere ala beharko luke. Eta Frantzian ordutegia, Estatu frantzesean, Estatu espainolean bezalakoa da. Orduan, nola, zer da, Franco bakarrik aldatu zuen eta beste guztiek kaso egin zioten, edo nola da asuntua. Eta orduan, hori aldatuko duten niretzako, eta nire inguruko jende askontzako litzateke asko sokerragoa. Irunen bizi naiz, kuadrilla erdila endaian daukat, eta ibili beharko ginateke bi erloju egin. Guretzako izango zen kaos bat, nik ez dakit oin. Ego zein kasutan, orduaren aldaketa utzi duzu ez, Ipar Euskal Herrian, asko zede garaizago bazkaltzen da, eta iluntzean ere, lehenago afaltzen da, eta hori, telebista kateetan, albistegia 8etan da Frantzia osoan, beti. Eta 9:00 gutxitan, praintaina. 9:00 gutxitan sartzen dituzte, sartu, nolabait esateko, ba, serie ezagun guztiak eta hori guztia. Baina horrek ez du esan nahi, horren ondoren jarriko dituzte beste show batzuk eta beste saio batzuk, ez? Geratu nahi duena, geratu daiteke, goizeko bostak, seiak, zazpiak artea teletienda ikusten. Ea, Kike, ea. Garrantzitsua dela gero publiko tipo ere ondo bere iztea, eta nik uste askotan gertatzen dena da, badagoela gazte jendearen txat, eta eskolara urrengo unian, joan behar duen jendearen txat, oso programazio, esango genuke, erakargarria eta egokia, eta gainera publiko hori bilatzen duen programazioa. Hori nik uste bai legez arautu daitekela, neurri ondi batean. Beste guztia, bat etorriko delako itxura aldaketa sakonagoekin. Eta nik uste hori askoz ere, zailagoa dela hori gobernatzea. Bai ordea, esatea, bueno, publiko gaztea bilatzen duen programazioak ezin du jarraitu 12etatik aurrera. Hori nik uste posible izan litekeela. Eta horren inguruan ere, gainera, nik uste bai gurasoekiko eta, bueno, aholkuak eta hezkuntza hobetu ere beharko litzatekeela, ez? Egia delako askotan eta etxe honetan ere gertatu delako hori, egotea programa batzuk gazteen oso gustoko direnak, eta ikusten duzuna, ordutegian aurrera joaten dira. Bakarrik komentario bat horri buruz, gogoratzen zarete, ni, bueno, uste dut ez nintzela ez da jaio egin, baina gogoratzen dut, zati niri, gogoratzen zarete, Coca-Cola komentzio hori, gogoratzen zarete, elde, vamos a la cara... Bai. Hori desagurtu egin da guztiz, gizartetik. Hori ez Coca-Cola anuntzioa, Sortzitan.
bueno, pues da. Bai, baina hori zen oso ume txikientzako, eh? Baina hori zen oso txikientzako. Eta gero behar bada, eta ETB-ri begiratuta, egia da, azkenean, gero, pentsatzen dut, ETB-ek beste kateekin, azkenean, kompetitu behar duenez, ezin duela ere ikeragarri urrundu, edo beste lain beharko lukena da, ikeragarri urrundu eta hori ondo saldu. Baina ez dira, erabaki errexak ez dira. Hemen gure gazteek, gaur saioen hasieran, ez zuen eskatu duzu ez, Goenkale ikusten duzuela esan dira zuen, bai ez? Bai, eta Goenkale lehenago jarri behar da, ala onduago dagoen orduan? Lehenago, bai. Eta Goenkale lehenago amaituko balitz, lehenago joango zinategete, oera? Edo ordena gailura, ez? Edo tabletera, edo dena delakora, ze hori da hemen beste kontu bat, ez? Horrek ja hor dut egitzak, hor gurasoan lana izan beharko litzateke. Ja, haizu, beste herrialde batzuetako praintainak ere ikusi ditzakegu, eta adibidez, estatu batuetan, ea estatu batuetan gaur nola dagoen programazioa, ea lankideok erakutsi guztue favorez, hemen txe, CBS eta NBC hartu ditugu, CBS eta NBC, han arratsaldeko 6:30etan izaten da albistegi nagusia, eta programa printzipalak, arratsaldeko 8:00etan CBS-en zer dago, Survivor, gauzatzen duzu ez da, 9:00etan Criminal Minds, eta 10:00etan, orain zera emango dut, baina nola esaten dago? CSI. CSI, modura hemen ezagutzen duguna. Eta NBC-en berriz, Revolution, hau ezagutzen dugu, Law and Order, eta Chicago PD. Hau, estatu batuetan. Estatu batuetako gizartea oso ondo ezagutzen du, orain Europan bizien arren, Bruselan, Europaren bihotzean, Olatz Arretak. Arratsaldeon, Olatz. Bai, arratsaldeon. Alde handi antzeman duzu, estatu batuetatik Europara etorreta, praintainarekin. Ba ez, egia esan ez, praintaina nahiko antzekoa da Belgikan eta estatu batuetan. Hemen albiztegi atzertxo bait berandu isiago izaten da, atzaldeko 7:00etan, kate pribatuan, RTL-en, eta gero telebista publikoan 7:30etan izaten da, eta estatu batuetan bezala albiztegiak ordu erdikoak izaten dira, eta ondoren azten dira, adibidez hemen La Voz de Bua programa talent show hori, arratsalde gaueko 8:00etan ematen dute ez. Eta bueno, aldatatik oso antzekoa da praintaina. Ja, estatu batuetan beraz, praintaina, ikusi dugun bezala, gaur programazioa behiratuta, 8:00etan azten da, beraz, praintainak ez du lotara joateko aitzakiare jartzen ez, ze gero, gaueko 11:30etan ikusi ditugu showak, gaueko showak. Bai, bai. Gutxi gora bera, 11:30 aldera horrazten da, ja, late night deitzen dioten, zera beste franja hori ez, praintaina eta gero datorren franja hori, eta ibili naiz begira praintaina eta ze programa ematen zian, orain dela 60 urte, 1950 urtean esaterako, eta praintaina 7:00etan hasten zen, eta 10:00etan bukatzen zen, bueno, praintaina eta dana bukatzen zen, ez egon programazio horiek ez, hor moztu egiten zen, ez. Beraz, bueno, nik uste horrek bai esan nahi dula, praintaina aldatzea oso gauza zaila dela, eta oso aspalditik datorren zerbait dela, ez. Oso ohitura errotua dela. Eusen kasutan, Europan esan dugun bezala, eta Belgikako kontua ez genuen ezagutzen. Lankideok, Frantziako programazioa behiratuko aldugu, favorez, momentu batez, gaur gauean, adibidez, Frantzian, hemen txea dauzkau bi kate nagusiak, Tefan, audientziak egin daukana, Frantziako telebista pribatua, eta France 2, Frantziako telebista publikoa. Eta arratsaldeko 8:00etan dago albistegia, jurnal deitzen dutena, eta 9:20 gutxitan ja, hor, hau nola esaten dakik, zuen hizkuntza honetan, telebizioko pastilla bat sartzen dute, zera labur bat, eta gero ja praintaina, anatomia degrei izango da, Grey's Anatomy, ez? Eta publikoan, gaur, pelikula dago. Eta ikusten duzuen bezala, 9:40 gutxitan, beraz, garaiz bukatuko da praintaina. Estatu Espainiaren olatz, lehen bezala saitzen dute kontuek, hemen praintaina oso berandua hasten da. Bai, oso berandu hasten da, eta geroz eta, nik uste, geroz eta berandua hasten dela, ez? Edo, ez dakit, sensazioa da, baina
Baina, bueno, oiturak ere ezberdinak direlako, ez? Hemen, zakitze, Belgikan dendak adibidez oso goiz izten dituzte. Ba, horko ordutekin gombratuta, zeiterritako itxita goten dira denda gehienak, eta asko jota zazpitako. Orduan, bueno, jendea ere lehenago iristen da etxera, lehenago afaltzen du, edo telebista ikusten ari zela afaltzen du, eta beraz, lehenago hasten da, ez? Arratsalde parte horretako ordutegia. Ja, beraz, hor beste datu bat eman diguzu, 6:30etarako dendak itxita daude. Iban, auzuek eskatzen duzuen honetan, beste kontua izango litzateke, ez? Hemen dendak gaueko 8:00ak, eta ia denda nagusi asko eta asko gaueko 9:00etan. Bai. 10:00etan ere bai? Aide dio. Hemen? Bai. Eta Donostian berandago batzuk da daude, bai, irekiak. Zakin nola lortzen dituzte baimenak, baina nala daude. Ja. Bai, hori lotuta dago lehenu aipatu dizuedan ordutegiaren arrazionalizazioarekin. Eta ez duela bakarrik telebistaren programazioarekin zer ikusia, baizik eta gizarte osoko gauza bat izango litzatekeela. Nik uste dut Europari hurbilduko, gustora hurbilduko nintzen, nik gutxien ez ordutegi horri altxiki dituko. Nioke nire burua, arratsaldeko 5:00etan inguruan denok lan egiten gutxi gora bera bukatu gara. Lana, hor, Olatz, ze urtean uste zaio lan egiteari? Lan jornadaren amaiera ze urtean? Bai, dendak, arropa dendak eta bar, zeiter dia zazpiak egiten dituzte, hola, supermerkatu kate handiak, hola, beranduna izten duena, 8:00etan izaten da, beraz, ordu hortarako ez da inor, jende gutxi biltzen da kalean, hemen Bruselan, uste zazpiak izaten dela betxera juteko ordua, eta aldunak, ba, lehenago egiten du alde, baina oso jende gutxi ikusten da, zazpitatik aurrera oso jende gutxi ikusten da. Ikusten da trafikoa jetxi dela eta jendea dagoeneko etxean dagoela. Ja, eta Euskal Herritik Ameriketako estatu batuetara joan zinenean, hango primetimera ohitzea asko kosta zitzaizun, Olatz? Bai, kostatu zitzaidan, batez ere, oso goizalako, baina, bueno, praintainarekin batera dihoa hango iturena, ez? Bazazpitan, edo 8:00etan afaltzen da, gure hor baino lehenago, eta, bai, albiztegi asko ez dituen ikusten, zeitzaketako albiztegiak ikustea zaila izatezan, eta, bueno, gero, interneten, ikusten dituen, ez? Eta hori beste aukera bada eta beste tendentzia bada, ez? Azkenean ez dakitze gertatuko den praintaina hemendiko 30 urte barru zikera existituko den, ze gazteen artean telebista kontsumoa telebistatik kanpo egiten da, beste soporte batzuetan, telefono mugikorrean, tabletetan, eta gero ez da gehiago interneten, ez? Estatu batuetan telebisten erdia dagoeneko internetera konektatuta dago, eta batzutan egotzen zera Netflixen pelikulak ematen dituen interneteko zea baten pelikula bat ikusten da, beste batzutena izea telebista zuzenean ikusten, ez? Eta leno komentatzen zen dutena, gazten artean, orain inkesta bat ibegiran egon da, 23 urtetik bera, estatu batuetan 19 bakarrik egon eta egoten da, telebistari begira dagoenean, telebistari begira. Beste zerbait egiten egoten dira, zerbait komentatzen, sare sozialetan, emailak bidaltzen, aldi berean bi gauza ikusten, multiple screen ditzen dioten zera hori, ez? Gauza ezberdinak ikusten egotea aldi berean, ez? Eta geroz eta telebista kontsumoa ikaragarri jetxi da, telebista aparatoan ikusten diren gauzak, ez? Bakoitzak azkenean egiten duena da, berari hobetien da, torkion ordutegian edo egunean gauzak ikusi, eta nik uste tendentzia hori gero Europan ere asko zabaltzen ari dela, ez? Ja, haizu, Olatz, ez dakit gogoan daukazu, baina zu horren guztien aurretik Errusian bizi izan dagoa zara, Errusian ze urtean izaten da praintaina? Moskun, akoratzen? Errusian ez zanen ezalia izan, nigo nintzanean telebistakate gutxeago zeuden, baina bazeon lehenengo katea, Pierbi kanal, Errusiako gobernuaren lehenengo katea, eta hor bederazietan izaten zan informatiboa, eta da oraindik eta ordu erdikoa da. Beste telebistatan ordu aldatu egiten da, gehien ikusten den telebista pribatuan, adibidez, arratsaldeko 7:00etan da informatiboa, gaueko informatiboa, eta Rosilla katean arratsaldeko 8:00etan. Baina, bueno, nik uste Errusiaren kasua berezia dela, punta batetik bestea 6 orduko aldea dagolako, eta pentsatzen dut, hor alde guztietako audientziak edo hartu nahian edo dabiltzala kateak, ez? Baina gehien ikusten den telebistakatean, bederazietan izaten da gaueko albiztegia. Beraz, albiztegi luzeenak ere Euskal Herrian dauzkagu? Euskal Herrian edo Estatu Espainiarrean edo? Beste toki guztietan ordu erdikoa da oitxura? Ordu erdikoa, bai.
Bai, ordu erdikoa, eta, bueno, albizte, iragarriak eta kenduta gutxiago, Estatu Batuetan 25 minutukoa edo, eta bai, hemen Belgikan ere ordu erdikoa izaten da. Ba, albiztegia hasi aurretik, hemengo telebista frankofonoan esaterako, 10 minutu lehenago eguraldia ematen dute, eta albiztegia bukatzen denean, berriro ematen dute eguraldia. Beraz, ez dakit eguraldia albiztegiaren barruan sartu beharko litzateken, edo, baina bezala albisteak albiste hutsak 30 minutukoak izaten dira. Tira, beti ikasten da zerbait, olatzarretarekin, Europan zehar ibilitakoa, Ameriketako Estatu Batuetan ere bai, Errusian ere bai, olatzarreta. Eskerrik asko, ondo segi. Bai, ondo segi, agur.